Ba, maleta hau azkenen da eskolaek eskaintzen duen maleta ibiltaria. Eta azkenen hemen daude ba, hezkidetza gaiakin lotutako liburu ezberdinak. Gure kasun aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzari hezkuntzan oinarritutako. Liburuekin balantzen dena pixkot, ba, respetua, emozioak... Ba, adibidez, ba, ikusten den bezala, liburu hau oso aproposa da, ba, gure gorputza nolakoa den ezagutzeko, gorputza mota ezberdinak ikusteko, eta hola, pos, modu ontara, ba, respetuzko jarrera bat garatuko lukete, ez? En Andalucía nos vamos hasta Navarra, Skolae. Así se llama el programa que se pretende implantar en la totalidad de los centros educativos de allí. Cuyo principal objetivo es un objetivo de carácter adoctrinador. Adoctrinador. ¿Y este gobierno qué quiere? Este gobierno lo que está persiguiendo en esto y en otras cosas es el pensamiento único. Aquí todo el mundo tiene que pensar como quiere el gobierno. ¿Qué está hecho para adoctrinar, para imponer y para engañar? En los colegios. Es un programa que nos parece perverso, perverso. Iazko ikasturtean, ikastetxe piloto bezala ondu ginean, eta bueno, ba, irakaslegok formakuntza bat jasozun, eskolaen oinarritua, eta horri esker, ba, egunerokotasunen, ba, sortatzen dian gauzak eta genero ikuspuntu batetik lan zentzu, ez? Eta esan liteke, ba, igual, gai horren ingurun, ba, guain, ba, igual, sensibilidade gehiago daukiu, eta hor, ba, ba lan zentzia, lau ardatz. Bale, hemen ikusko zuten bezala, pues ardatzetako bat da, berdintasun ezarekiko, gaitasun kritikoa eta aldaketarekiko konpromisoa, beste ardatz bada autonomia, independentzia pertsonala eta enpleguaren zentraltasuna, bestea da lidergoa, alduntzea eta partaidetza soziala, eta bestea da sexualitatea, elkarbizitza eta indarkeria prebentzioa. Eta gero baita ere, ba, eskolae programa do pixko diseinatua, osea, do hezkuntzara behira, baina aldi beren baita ere, familikokin ere tailer batzuk antolatu zituen, ez? Da hori bai ikusten dula oso positiboa, ze azkenen ez da bakarrikan lan egitea ikastetxeetan. Azkenen familia eta ikastetxen artean ere elkarlan egon barra da, eta pixkot eskolatik atetare jarraipen bat mamartze honeri, ez? Herri mailan ere, pues gai honekin inplikatzen badia asko emaitza onok ateko dira, ez da guzen zortan Berriozarren ba bai ikusten dula herri mailan ere inplikazioa badela o interesa bintzat badola, ez, gai hau lantzeko. Bado legedi bat, berdintasunen oinarritutako lege bat. Baina azkenen, bai ikusten zen, igual ikastetxe batzutan, igual gehiago aplikatzen zela, beste batzutan gutxio. Eta azkenen eskolae programakin, lortzen dutena da ikastetxe guztietan aplikatzea edo formakuntza jaso duten ikastetxe guztietan aplikatzea, eta gainera ez hori bakarrikan azkenen jaso den formakuntzakin ba aseguratzen dutena da oso modu zuzenen edo landuko dela hori. Hezkuntzak hontan diru asko sartu dula eta taia da pues bueno arron ginezkela zeda gai bat bai o bai landu beharrekoa zertikan pues ikusten delako azkenen gizarten egoera zein den. Torreri erantzun bat manbarrazio. Ikastetxen egunerokotasunen sortzen zian bizikidetza kasu gehienak gai honekin lotuta zaudela, ez? Horrun azkenen, irakaslego jasotzen formakuntzakin, gero eskolaek eskaintzen duen materialakin eta bazkenen ikenduna dago prebentzio lan bat. Nik uste orokorren familiek eta pozik daudela, ez? Ikusten dute ba emaitza onak aidiala, ba emaitzak ikusten aidiala, ez? Balorazioa positiboa, oso positiboa. Programa honek kritika asko jaso zituenen pixkat sorpresa eraman ginen. Ze azkenen programa ongi analizatzen bazo, bertan azaltzen dian helburuk eta denak eta edukite denak ongi azalduzkero, osea ongi aztertuzkero, ez da osongi desinatutako programa bat da, ikasleen maiara egokitua, beharri egokitua, ardatz hontan ba, definitzeko edo horren barren atzitzen dian termino batzuk, bazkenen seksologian onartu dauden termino batzuk dira,
eta azkenen batzuk induten irakurketa da, ba, pixkot kezkagarria, ez? Kaslek pixkot ezautu barra dula pixkot bere burua, bere gorputza, besten gorputzake bai, eta errespetuzko jarrera bat eduki behar dutela, ez? Eta ia da baita ere, ba, pixkot harritu ginelaz, esaten nion, zertik atetzen da guain gai hau? Ze azkenen programa honek ja martxan amaki, hau da, bigarren ikasturtea.